Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Etxalarrera hurbildu da. Bertan, Irune Lizagoienekin bildu gara, berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Asier Oyuelos elkarrizketatuko du. Eta aurkoan gazteratu saioan, Etxalarrera hurbildu gara, bertan Irune Lizagoienekin elkartu gara. Egunon Irune? Bai, egunon. Konta iguzu, zer da zabiltzan momentu hauetan? Alde batetik irakaskuntzan, Zumaiako Institutuan abila, eta arratsaletan tirikitrauki musika da. Bale, hasiko gara pixkat herriaren inguruko informazio orokorra inguruan galdetzen. Non dago kokatuta Etxalar? Dakizuen bezala Bortziritan kokatzen da, muga egiten dugu iparraldeakin, Baztanekin, eta herri txikia da, baina herri bizia nuke. Herria txikia da, zenbat biztanle ditu gutxi gora bera? Zehatz erraiteko ez dakit, baina 840 buelta hori uste dut. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Bagara mordoixka, badugu talde bat herriko gazteen taldea, eta hor bagara 50 bat edo. Eta herriak kaleko bizia badu? Bai, egileran bai. Etortzen baldin bazate hortzira edo larun bat iluna bar baten ikusten da ambiente polita herri ingurun. Ikasketetan, haur eta gazteek, ze aukera dituzte, bai herri mailan, bai Bortzi mailan ere? Hemen Etxalarko haurrak 12 urte arte egoten dire hemen, uste hortxe, Landagain eskolan. Gero DBH egitera joaten gara berara, Tokionara, DBH eta batxillerra egiteko aukera duguan. Eta gero ja, segun, bakoitzak ze bide aukeratzen duen, hor ja mugitzen gara. Eta orokorrean, behin derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatuta, kasua kasu, baina jendeak ze egin ohi du. Joaten da unibertsitatera, egiten du batxerroa unibertsitatera joateko, erdi mailako eta goi mailako ikasketak egiten dituzte. Pixko denetatik, badakit jende deixente badagola erdi maila edo goi maila egin duena hor beran bertan, eta zuzenean lanian dabiltzanak eta urtetan lanian daudenak. Eta bagaude berte batzuk, hori unibertsitateko ikasketak aukeratu genitunak, eta ez dakit zer duen pixo handigua, baina nik uste bitatik egiten dela. Gertatzen zenuen, hemen batzutan erdi eta goi mailako ikasketak hemen bertan beran egitea dituztela. Orokorrean gazteak badu lan aukerarik hemen? Herrian bertan igual haunitzez, naiz eta baditugun gure enpresak. Baina urrun joan gabe gaztea lanean ari da. Eta zela mota arpatzen du hemen inguruan? Barranen genuke bat baino gehiago, desente ari dela industrian. Gero igual, goi mailako ikasketak egin dituen jendea igual bai urrundu da pixko bat, Iruñera, Donostira, bertela mota batzutara. Kirol eta kultura arloan, zaukera baditugu hemen Etxalarren? Badugu herriko pilota taldea, Gazte Haunitz dabiltza pilotan, dantza taldea baita ere, dantzari haunitz dago herrian, umetik hasi eta gu gara talde helduena edo, baina gazteak guainik. Gero badakit beste gazte batzuk futbolean tare ibiltzen direla, lesakara joaten dire. Orduan, bai, badago zaletasuna kiroleko ere. Eta jendeak naiz eta gian ez kirol talde batean edo talde baten parte izan, izaten du ohitura pixkat kirola bere kabuz egiteko? Tartean jendea ikusten da igual, lasterka edo arratsalden batean hemen elkarrekin raketa edo palakin, eta bai, erran nuke baietz. Orokorrean, herriko gazteek nola pasatzen duzue denbora librea? Denetatik, baino Gazte Haunitz ikusiko dituzue ostatu inguruan terrazan trago hartzen, hori leku gustukoa dugu egilara.
Eta orduan elkartzeko ohitura ze izan hori da, ostatu batan gelditza eta hor pasatzea atzaldea? Haunitzetan bai, edo iluna barean gelditu eta afaria bertan bokailo zerbait afaldu. Bai. Eta besta egiteko ze ohitura izaten duzue, nola eta joaten zate? Segun non diren bestak, barat mugitzen gara. Altzateko bestak diela, altzatera. Elizondon diela, elizondora. Gero herrian bertan ditugun besta puntualetan ere, jendia gelditzen da herrian, laneko edo antolatzeko ere behar denean esku bat botatzeko hemen egoten gara. Eta harremanei dagokionez, nola sortzen dira bertako herritarren arteko harremanak? Nik uste herriko gazteak kuadrilla egiten dugula eskolatik. Azkenin herri txikia gara, orduan nor diren zure adinekoak pixko bat hori da tokatzen zaizun lagun taldea edo kuadrilla. Gero egia da berara joatekin, 12-13 urtekin, baina jende berria ezagutzen da. Ordean institutuak ere zabaltzen ditu bertze ate batzuk. Baina, uste dut beti herriko lagun talde edo kuadrilla horiek hemen mantentzen ditugula. Gero igual bai adinakin handitu egiten diela kuadrilla horiek. Hemen ikusiko dut elkarrekin 20 urtekoak eta 30-ekoak. Eta geografikoki bertze ze lekutako edo herritako gazteekin izaten duzu harremana? Lehen aipatu bezala igual eskolak eragiten duen harreman horiek bai bortziri mailako jendeakin. Baina nik nire kasua kontatzeko unibertsitateko ikasketak egin nituenean zonaldeko jendeare ezagutu nuen. Elizondokoa, Urdazubikoa, Berruetakoa, orduan, zonalde ingurukoak, baina bertze herritako jendeare gero harremana segitu dena urtetan eta guainik lagun onak ditutenak. Eta harremanez segitzen, ze hizkuntzetan harreman zarete normalean hemen jendearen artean? Euskaraz. Bai, egia da kanpotik etorriko jendeare badagola, gero eta gehiago, batzuk igual ohitura gehiago dutenak gaztelera jotzeko, baina normalin aurrak eta gazteak euskaraz. Espero dut horrek segitzea hola. Irune, herrian gazteak elkartzen zarete? Bai. Eta zein izaten da elkartze horren arrazoia? Nik uste jo ohitura dela. Asteburua igual astetartez egia da gure kuadrilla ikusiz, gehiago dula bakotxak bere astetarteko martxa, eta igual gehiago asteburutan, pixkot hori, astia nola joan den, eta lehen aipatu bezala trago hartu, zerbait afaldu, hori dugu asteburuko ohitura. Lehen igual gehiago ere kanpora joateko, igual pandemiak ere egin digu guain berrian bertan elkartuta gelditzea. Eta badugu gazte mugimendurik? Herrian bertan hola izen horrekin, gazte mugimendu izenakin, ez nuke erranen. Badago adibidez Txabalko talde feminista eta urtean zehar ekitaldi puntualak antolatzen dituna. Gehiola gazte mugimenduak erranen nuke bera edo Lesakaldean. Igual, bertako gazte batzuk, hemengo talde feministan egotaz gain, baut aukera alata joateko ere bai, ez? Hori da. Eta arlo sozialeko elkarteren bat badugu? Hemen dugu Altxata elkartea, Altxata kultura eta kirol elkartea. Eta egia da, kulturan alde eta euskaran alde lan egiten duen elkartea dela. Altxatan eskutik dire herriko pilota eskola, dantza ikastaroak. Eta urtean zehar ere antolatzen ditu bertzain bat ekitaldi. Bai gaznaferia, menditzulia, herria aita da antolatu zenean ere bere eskutik izan zen antolakuntza. Pilota jaialdi bat ere antolatuko da. Adibidez lehengo urtean 30 urte bete zituen elkarteak eta baita ere antolatu zen urtean zehar hainbat ekitaldi, liburu aurkezpena, musika emanaldia. Eta hierran antolatzen dire ekitaldi dexente. Baduzu erana. Bai. Eta gaztetxerik, badugu? Gaztetxerik ez. Egia da, udalak utzia zigula Iarria deitzen da lokal bat eta hor goiko pisuan egoten ginela. Baina azken urtetan ja ez, ze obra ere egintzen eta klaseak emateko taula erabiltzen dagoen leku hori eta ez dugu gaztetxe edo lokalik.
Irune, baduzue Etxalarren aldarrikapenen bat pendiente? Jobitu, igual dantza dantza taldean aldetik erranen nuke, taldeko gazteak bai elkarrekin solasin aritu gara, ikusten dugula bertze herritan berriko dantza taldeak badutela entzaiatzeko lokala, ez lokala handia izan da ere, espiluakin eta lokal bat, Iarran Etxalarren ez dugu. Eskolako aretoan entzaitzen aritzen ginen, azken urtetan arazoak izan ditugu areto erabiltzeko, eta baina aritzen gara frontoian. Baina udaldera ez da gaizki, baina neguan frontoia, bueno, orduan zerbait eskatu beharko banuke, igual hoxe, probistuko nuke. Orain, kontzientziazioaren inguruko galdera pare bat egingo dizkizut, alde batetik inguru giroa eta aldaketa klimatikoaren inguruan. Zer uste duzu, gazteak badu arduraren bat edo kezkaren bat gai honen inguruan? Erranen nuke nahiko kontzientziatuak gaudela. Azkenin txikitik eskolatik hasita guain hori ikasten dugu, barneratzen dugu. Jade herrian ere leku desberdinetan baditugula birziklatzeko puntuak. Igualen nuke erranen gaztean artin solasten den gai bat denik, bino, antolatzen ditugun ekitalditan egia da kontutan hartzen den gai bat da. Adibidez, oain azken antolatu den gasna feria edo antolatzera guazin herri afarian ere, pixko plastikoan erabilera murrizteko, bai Iruñeko enpresa batetik alokatuko ditugu plater eta baso eta bar, hoxe, murrizteko zabor hori eta berrerabilgarria dien material hori ekarriko dugu. Eta zuri personalki, zu personalki ze iritzi duzu kontu honen inguruan? Uste dut erabat beharrezkoa dela eta denak egin beharrekoa dela. Orain genero berdintasunaren inguruan, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste nahiko lantzen den gai bat dela eta gaztea nahiko kontzientziatua dagoela alde hortik. Eta ez dutola arazorik ikusi herrian gai horren inguruan. Orain ja elkarrizketaren bukaera bat emateko. Irune, zure ustez, Etxalarko txokorik politenak, zeintzu dire? Ez dakit, aiz polita da plaza inguru hau. Santa Cruz ermita ere polita da, paseo polita dago herritik ermitara. Mendi zoragarria ditugu baita ere, mendi buelta bat emaiteko. Nuke jakinen bat aukeratzen. Aukerak barra, ez? Bai. Eta urteko egun seinalatuak zeintzuk dira? Hemen ditugu herriko Andre Mari bestak abuztuan. Usategietako igandea ere eta hor inguruan antolatzen dugun asteburu hori polita izaten da. Gero aurrak ere badute aurran eguna eta hor ekitaldi politak. Bai. Kanpoko pertsona bateri, Etxalar ez duena ezagutzen, zuk zer kontatuko zinioke kontu emateko ze xarma duen, zer duen espeziale Etxalarrek? Begia da, hola kanpotik etortzen den jendeak, batek bino gehiok erraiten du ze ongi zaindua dagoen ingurua, etxeak ere nola zainduak, loreak balkoitan, eta jendea gelditzen da detaile horiekin. Tegia da hemen jendeak bere etxe inguruak eta garbi eta txukun mantentzen ditula. Eta egun bateko plan bat prestatu behar bat zenu, zen izango zen? Hola kanpotik datorren batentzat? Bai. Ranen nioke goizian ikusten aldula herria, buelta bat eman. Nahi badute escape room batean egiten aldute buelta bat. Gero herrian baditu gure jatetxe bikainak, otordu eder bat egiten aldute herrian. Oain udaldera etortzen baldin badire piztinak ere idekiko dire oain ekainan, orduan Etxalarko piztinak ere probatzeko ederrak. Eta gero trago bat ostatuan. Hemen ere aukerak barra ikusten duen bezala. Orain buka emango dugu amaiera elkarrizketari, baina lehenagotik pixkat hobekiago ezagutzeko galdera motxo batzuk egingo dizkizut. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, egia ez dutela uniz bidaiatu. Non egon zara adibidez? Azkeneko udan joan ginen Galizira.
aizpa antzagon kontzertutan eta kuadrillakoa joan ginen bisitan. Eta baduzu intentzio edo gustatuko litzaizuke norabait joatea, konkretuki? Ez dut hola bidaia... Egia da, familiarrak baditugula Argentinan, hangoak etortzen diela, gurasoak joan ziren, gu bainik ez gara letu, orduan igual hori... No momentu ematen ningo duzu igual. Bai. Egun bateko ateraldietan, mendia edo hondartza nahiago? Ez dakit zer erran. Eta herria edo hiria? Herria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Etxalarren bertan? Bai. Jo, ez dakit. Baiaken ere auzuan dago, nik igual hori, Santa Cruz ermita hori arrango nuke hor erreka ingurua eta leku lasaia da eta plita. Lasaia orai arte, bihartik aintzinera ja mundu guztia data jango da. A ber. Lasai egoteko edo bizipoza izateko goera bat? Jo, ez dakit. Erranen nuke, niri gustatzen zeta honit hemen herriko bestatan, arratxe de iluna hor bat, ja txosna montatua ikusi, berbena edo musika jotzen, horixe da nire gustoko momentu. Irakurtzeko liburu bat? Azkena irakurri dudana, 33 ezkil. Eta filme bat? Nora. Zaletasunak? Musika. Ederki Irune, honekin ja ematen dugu amaiera elkarrizketari. Mila esker haunitz zure herrikoateak iregitzagatik eta hemengo kontu ezberdinak kontatzagatik. Eskerrik asko zuri. Beltza arte. Aio. Aio. Kaixo, Asier, zer moduz? Kaixo, bai. Bueno, zu lehengurtean edo aurten barkatu, korresponsale subna programan parte hartu duzu, eta gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zertan datzan programa hau eta zer modutan parte hartu duzun zuk. Nafarroako Unibertsitate Publikoak nerekin deitu zidan eta lan parte hartzeko, hainbat proiektu ezberdinetan ibili nintzelako. Eta, erabaki nuen hor sartzea, eta, bere helburua pixkat bada, batxillergoan edo institutua bukatzeko dauden ikasleekin, beste mota bateko erlazio bat sortzea, unibertsitatera abiatuko direnak, edo beste ikasketa batzuk egingo dutenak ez, ikasle hoi batzuen gandik eta orain dela gutxi bukatu duten batzuen gandik, beraien iritzia jasotzeko, izan duten esperientzia, eta, nola ibili garen unibertsitatean, zer merezi duen, eta, beraientzat bideratzeko modu, realista batean edo lan, bakoitzak bere ikuspuntutik ikusten duen, ez. Eta zuri proposamena egin zizutenean, baiezkoa eman zenuen zergatik onartu zenuen parte hartzea? Nik uste banituela hainbat gauza interesgarriak zirenak unibertsitatean ibili nintzenekoa. Eta, beti interesgarria da hainbat karrera ezberdinetako ikasleekin ibiltzea, ulertzea nola izan den bai aukeraketa, bai unibertsitatea, bai gerokoa, izan diren praktikak, dauden proiektu ezberdinak, eta, bakoitzak bere esperientziatik kontatzen duenez, nik uste dut ezberdina dela nor kontatzen duenaren arabera. Eta zer izan da zuk ikaslei helarazi diezuna? Alde batetik, niri kostatu zitzaidana erabakitzea zer hartu nahi nuen, batez ere, gustatzen zitzaizkidan hainbat gauza, eta orduan joan nintzen pixkat kentzen ez nuena nahi. Eta, alde horretatik nik uste esperientzia nire aldetik aukeratzeko orduan izan daitekela ezberdina, ze batzuk agian oso argi daukate, eta beste batzuk ez, eta nire kasuan ez zen izan horrela, eta joan nintzen kentzen. Eta alde horretatik nik uste esperientzia interesgarria dela jentzako lasaitzeko, pentsatzeko aukeratuko duzuna, agian ez dela justo nahi zenuna edo ez, baina
aurrera egiten duzula. Eta gero bestalde batetik, unibertsitatean dauden esperientzia kontatzea edo lan, lagundu dezakela ikasle hauek nahi duten proiektu ezberdinak egiten laguntzea, ikustea bakarrik ez dela ikastea, baizik eta beste gauza batzuk ere egin daitezkela unibertsitatean, eta nik uste ere hori interesgarria dela jentzako. Eta nola hartzen dute ikasle horrelako laguntza? Orokorrean izandako ebaluazioak oso onak izan ziren, eta batez ere nik uste dut beste ikuspuntu batetik dela, ez dela hainbeste zenbat kreditu izango diren, ea zertarako den, baizik eta gehiago hor izandako ikasleek eta hortik ateratako langileek eta holan ez, zer nolako esperientzia izan duten eta ikusteko pixkat nola izango den unibertsitatea puntu hurbil batetik, nik uste dut interesgarria dela jentzako. Eta orduan geratu ziren askotan, naiz eta bukatuta izan gure hitzaldia galdetzeko eta egoteko denbora luzeago guri zituzten zalantzak galdetzeko bai karreraren inguruan, baita unibertsitatearen inguruan edo zer nolako ateraldiak dituen eta holan. Beraz, zure esperientzian oinarrituta esango zenuke horrelako proiektuak nolabait beharrezkoak direla eta lagungarriak direla? Bai, nik uste asko gustatu zitzaiela orokorrean ikaslei, eta, nire ustez hori bili ziren batzuk, bakoitzak gero badauka bere interesa, baina nik uste eman genuen ideia izan zela ez bakarrik unibertsitatera joateko, baizik eta, goi gradu batera joan nahi badezu eta hori bada zure aukera eta frogatu nahi badezu ere ondo dagola, eta hori erabakitzea, ausartzea egitera ikusten dezuna, eta frogatu nola joango den, eta ikusiko da, erabakitzen dena ez dela betiko, batez ere. Eta bestalde, zu baita ere Formación Solidaria izeneko programan parte hartu duzu. Zertan datza programa hau? Bi zati ditu, lehenengo zatia Nafarroko Unibertsitate Publikoan ematen da formakuntza bat solidaritatearen inguruan, formakuntzaren kooperazioaren inguruan eta olako hitzaldien inguruan. Eta bigarren zatia bada, hainbat proiektutan non Nafarroko Unibertsitate Publikoak badaukan erlazioa edo lan, eramaten zaitu lekuren batera non proiektu bat egiteko. Nire kasuan El Salvadorren ibili nintzen, eskola batetan, herri eskola batetan, eta hor, gure helburua izan zen alde batetik klaseak ematea, ez zegoen gorputz hezkuntzako irakaslerik, orduan gorputz hezkuntzako irakasle moduan ibili ginen, ludoteka bat egiten non irakurketa sustatzeko behar zen, lekurretan analfabetismoa nahiko altua da. Eta hortaz gain, beste herri eskola batetan non bazegoen irakasle bat, 8 ikaslerekin ibili ginen. Eta, orduan, proiektu ezberdinen bitartez, irakaskuntza modu ezberdin batetan ere lantzeko, eta, hor dagoen bizitza modua ulertzeko, eta, nola beste modu bat ezagutzeko ere balio izan du, nire ustez. Eta nola baloratzen duzuzuk esperientzia hori? Oso aberatsa, gustatzen zait normalean irakasle moduan ibiltzea, voluntariotza egitea ere, eta biak elkartu alizatea eta beste modu bat ikastean, teknologia etzen justo momentu horretan hortzegoen, eta orduan irakasteko beste modu batzuk bilatu behar dituzu, gero beste pertsona mota batzuk ezagutzeko, kultura berriak ezagutzeko, eta nik uste pixkat munduan nola funtzionatzen duen ezagutzeko eta pertsona ezberdinak ere nola ibiltzen diren eta nola jokatu haiekin ere laguntzen dizu ulertzen, ez. Orduan zuk jende animatuko zenuke horrelako proiektuetan edo programetan parte hartzera?
Bai, batez ere, bueno, irakasle izateko unibertsitatean ematen dizute hiru praktika ezberdin, hau izango zen laugarrena, eta nire ustez unibertsitatean justo interesgarriena dela lan eremura joan aurretik aldituzun praktika gehien egitea, eta umeekin eta beste irakasle batzukin eta eskolan eta holan ibiltzea, sartzen zarenean ahalik eta gehien jakiteko eta esperientzia ahalik eta zabalena izateko. Bueno, nire aldetik hauek dira galera guztiak, ez dakit zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken. Batez ere, unibertsitatera joango diren ikasleentzako edo, graduko ikasleentzako batez ere, erabakitzea nahi dutena edo gutxienez, ondo joango zaiena uste dutena, eta, naiz eta katxe egiten duten edo lan, ez dela betiko izango den erabaki bat, baizik eta, aldatu daitekela, eta, joatea lasai, eta ziur joatea egin nahi dutena, eta disfrutatzea erabaki duten karrera edo ikasketa. Asier, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zure esperientzia partekatzeagatik. Eskerrik asko zuri ere, Ane. Agur, ondo izan. Ondo izan, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.